lehiaketa, igandeko partida referentzia hartuta, ikusi genuen taldea nola dagoen, ze jendekin kontatu zenuen, batez ere aurrealdean izan diren gora berekin, bakarren bat iritsiko da, rekuperatzeko duzu jendea, igaderako nola lantaldea. Bai, egunon. Lantaldea, azkenengo astetan ibili geran jokalari berdina ditugu, ez? Egia da, fitxaketa bat eduki dugula, oraindik ez da iritsi. Hurrengo astean espero dugu iristea, aurrelaria, eta horrekin, goiko leku horiek okupatzeko, beste jokalari bat. Egia da, barazo eduki ditugulaz, aurre demoraldi osoan batez ere goian zuk esan bezala, baina, nik uste jungerala, ez? Jokalari ezberdinak erabiltzen, eta, ikusi da aurre demoraldian ere poliki-poliki hobetzen jungerala gauza horiek, eta, nik uste iganderako prestiristen gerala, eta gogotxu ja gogoarekin ligazteko. Taldea eraberritua, ez da erraza, inbeste berritasunekin taldea egonkortzea hasieratik, baina lehenko gunean zer ikusi gabe nun, Eibarrek lehenko lepotik duela burua, zentzu teknikoan lantaldea defensiboki oso sendoa, Bai, eta idea jakina dara ematen du, ezta? bai, aurre demoraldia horretarako da, ez? Azkenean jende jokalari asko berriak, gu ere bai, eta, hori dana moldatu behar da, denak engranaje hori egiteko, ez da erraza izan, ez? Lehenengo gaztiak pixkat gogorrak pixkat izan ziren, alde batetik jo nahi genuen, ikuste genuen ezin genuela, ditugun jokalarien gatikan, eta, nik uste azkenengo 2-3 astetan ja trinkoago jarri gerala, ikusi zen, ez? Lehenengo kopako finalean ere, ze talde izango garen urte osoan, ez dugu inorren gainatuko, baina, egia da ere bai, oraindik gauza asko ditugula nik uste hobetzeko, eta jokalera ditugula horretarako, baina, lehen pausoa emana dago, ez? Eta hortikan aurrera, espero dugu pixkanaka hobetzen joatea. Moldea hor dago, entrenatzaile berriak ñabarduraren bat emaneko dio, zer talde ikustean ez zenuke? Bai, Ez hasieratik baizik eta bai, esan dizu bezala, ez, azkenean hobetzeko gauza asko ditugu, nahiko nuke, baloia gehiago erabili, beraien aurkariaren zelaian gehiagotan egon, baloi posesio handiago euki hor, badakigu, ez dela erraza izango, baina hortan gabiltza, ez, entrenamentuetan eta hortan gabiltza, defentsan sendo gaude, ekipoa taldea, elkarturik ikusten dugu, linea nahiko elkarturikan, eta hor pozik gaude, baina aurrera pauso hori emateko, nahi dugu baloiarekin ere bai gauza gehiago egin, eta prozesu horretan gaude oraindikan, baina ligarako nik uste prest gaudela. eta hobekuntza horrek behar da emango dizkioke etxean aukera gehiago taldeari ipurua jokatzen duzu hor asko zarete, zuretzako gain esteinako neurketa ipuruan, iaz askoz gehiago kostatu zuen etxetik kanpo baino behar da horregatik, ez? Bai, etxean, seguruenik etxean pixu gehiago eraman beharko dugu, ez, baloiarekin, eta hortan gabiltza prozesu horretan, erraminta desberdinak erabiltzen ari gara, ahalegintzen ari gara, hortarako, ez, baloiarekin pixu gehiago eman, aurkaria, atzerago gero eta atzerago eraman, eta hortan gabiltza, baina, egia da, erraza ez dela, baina, ikusiko dugu, poliki-poliki espero dugu astetan zehar, hobekuntza hori ikustea. Moriako talde gehienek aldaketa asko izan dituzte Sevillak ere bai, Sevilla talde klasiko bada, sailkapenaren erdialdean ibili da, gora begira ere, eta hemen lanak eman izan dituna. Hasteko aukari fuerte partida polita igande. Bai, egia da, dituela, jokalari veterana asko, baina gazteak ere bai. Gazteak atera dira eta maila altukoa gainera. Orduan hor kombinazio horretan, nik uste ondo talde politia egin dutela. Joko aldetik bere jokoa oso harria da, ez, baloia gustatzen zaie, baloiarekin joko asoziatibo hori nahi dute, eta guk horren aurka, egin beharko duguna, aste honetan egon gera lantzen, eta espero dugu, beraiei min egiteko aukera horiek edukitzea. Azken alderaren partetik, hasi zara, jokalari berriaren inguruan. Lehen aipatzen nahiko gara, Afrikarrekin hemen beti asmatu izan da, eta ematen du berme bat badala, aurrean jendea behar dezue, eta jokalari polita badirudi badatorrela, ezta? Bai, azkenean guk bideo asko ikusi ditugu, ez, bereak, eta bai, oso jokalari interesgarria. Zuk esan bezala, espero, ez, Afrikarrak orain arte etorrienak maila altu eman dute, eta espero dugu honek ere ematea. Ez da erraza izango, ez, handikan etorri, bengo aklimatazio hori, denbora beharko du, baina, espero dugu
asko ematea guri, eta bueno, maila altu horretan egoten bada, segurenik asko lagunduko digula. Vale. Bai. Askotan desabantaila bat izaten da taldientzat, denboraldixa proiektuain berri batekin hastea, baina beste gunean Euskal joko finalek ikusitza, neko talde ezaguna izitzaigun, ez? Basekantza jaskoakin. Ez dakit hau, zu bilatu badozu pixkatantza hori eukitzea, ero benetan zure liburutxua ero horrelakoa. Bai, esan duten bezala, bueno, gauzak beste ideia batekin, edo, bueno, beste jokatzeko modu batekin etor ginen ideia horrekin, baina, bueno, azkenean beti izan da ez, entrenatzaileak, bueno, jokalarien arabera ere bai, bueno, moldatu behar direla. Eta ikusi genuen, bueno, jokalariak lehen urtetikan eta zeuden jokalari horiek ohitura batzu zituztela oso onak, oso ohitura oso onak, oso ekipo landua, eta igual hori izan behartzela taldearen muina ez, hasieran lehengo astetan hori kostatu zitzaigunez, nondikan jo, baina nik uste muin hori hartu degula, eta hortikan aurrera, esan deten bezala, bueno, prozesu horretan gabiltza, gauza gehiago egiteko ez, aurkariaren zelaian, baloiarekin, erasokorragoak izan, alde moduan, baina muina, bueno, lortu dugu muin hori eukitzea, eta espero dugu, bueno, urte osoan horrekin aurrera egitea. Bueno. Nik uste urteroko gauza dela, ez? Gauza bat dela edo beste bat, beti egoten dira nesken mailan beti arazoak, ez? Azkenengo momentura arte, beti urduritasuna, dudak, atzo entzun nuen bai Ibizako entrenatzailea, primera RF-koa, nola astebete lehenago esan dioten partidoaren ordutegia, eta ez dute hegazkinek hartzeko bileterik. Bueno, nik uste federazioak azkenean gauza horiek askoz azkarrago inbarko lituzkela, baina gukor ez dakagu indarrikan, zoritxarrez. Apa. La pretemporada habéis terminado una pretemporada bastante positiva en cuanto a resultados, sobre todo con la última victoria en la Copa frente a la Real. ¿Empezáis con ganas el partido del domingo contra el Sevilla? Sí, yo creo que llegamos preparados, todavía con cosas para mejorar, como he dicho en euskera, pero preparados. Y sí que es verdad que los dos últimos partidos de Copa contra el Atleti y la Real, nos tienen que dar un chute de energía tremendo. Las jugadoras, la verdad es que han hecho un trabajo enorme, están haciendo un trabajo enorme, están con muchas ganas y al final el ganar una Copa que el Eibar no había ganado nunca, a las jugadoras pues les hizo mucha ilusión. Ya sé que no vale para nada porque empieza el domingo lo bueno, pero esa energía se ha notado esta semana. Esa energía, esas ganas, esa felicidad y bueno, eso debe de ser algo a favor para luego el domingo ya empezar con buen pie. La temporada pasada terminó el club en una posición histórica, en el 8º puesto. ¿Qué objetivos marcáis para esta temporada? No, te iba a mentir, pero no. No, el día a día. O sea, al final nosotros es cada partido. Nosotros sabemos que cada partido tenemos que jugar al 120% para sacar algo positivo. Y en eso trabajamos durante toda la semana. Entonces, el tiempo dirá dónde estamos, qué podemos pelear, pero lo que les digo a las jugadoras también, el día al día nos va a marcar. El entrenamiento, el entrenar bien, cada tarea, estar concentradas, hacerlo bien, eso nos va a llevar a que el domingo compitamos. Ganar o perder, pueden pasar muchas cosas en un partido, pero por lo menos estar cerca de ganar es el día a día y bueno, luego ya te digo, el tiempo marcará dónde estemos. Al final también habéis tenido muchas caras nuevas esta temporada, alguna conocida como Eunate, que es una ficha importante para esta temporada. ¿Estás contento con la plantilla? ¿Esperamos alguna más? Sí, no, estoy muy contento con la plantilla. Ya dije la última vez también, hasta que acabe esto de fichajes, pues bueno, hay que estar atentos a todo. Siempre puede surgir en el último momento algo que nos parezca que vaya a mejorar el equipo y que para el club sea también bueno económicamente. Entonces, bueno, esperaremos, pero sí que es verdad que estoy muy contento con la plantilla. Además, son una maravilla. Entrenan muy bien, es una gozada entrenar con ellas. Entonces, bueno, bien, estamos bien.